Aitzitik, pertsonak ez badu arnasa hartzen edo ezohiko moduan hartzen badu, gogoratu arnasketa agonikoaren bideoa ikustea, bat bira deituko dugu, bihotz gelditzea izan duen pertsona batekin gaudela esateko, eta berehala bizkortzeko maniobrekin hasiko gara, bihotz masajea eta ahoz ahoko aristapena. Konpresio torazikoekin ahalik eta azkarren hasiko gara. Pertsona bat baino gehiago bagaude, batek bat bira deitzen duen bitartean, bestea berehala konpresio torazikoak egiten hasiko da. Bihotz masajea egiten hasteko, lehenik biktimaren albo batean jarriko gara. Bularra biluztuko dugu eta masajea egiteko puntua bilatuko dugu. Bularraren erdialdean, bular-hezurraren beheko erdian. Puntu hori aurkitzeko, gure eskuarekin bular-hezurraren hasiera eta bukaera ukitu ahal dugu. Orduan, esku baten orpoa puntu horren gainean jarriko dugu eta beste eskuarekin lehen eskuko hatzak gurutzatuko ditugu, haietatik gorantz tiratuz. Horrela lortuko dugu bularrarekin kontaktuan dagoen gainazala ahalik eta txikiena izatea, saietzak haustea ekidinez, naiz eta era berean argi utzi behar den maniobrak egin bitartean saietzen bat hausten bada ez dela zer gertatzen. Gero jarrera egonkor bat hobe hankak irekita bilatuko dugu eta besoak zuzen mantenduz konpresioak egiten hasiko gara, irmoki 3 gauza kontuan hartuta. Lehena, 5 eta 6 zentimetro arteko sakontasuna lortu behar dela. Bigarrena, minutuan 100-dik 120 konpresio egin behar direla. Biliz taldearen Stayin Alive abestiak lagundu diezaguke minutuan 103 taupadako erritmoa mantentzen. Eta hirugarrena, konpresio bakoitzaren ondoren guztiz erlasatzea lortu behar dela. Eskuak biktimaren bularretik kendu gabe eta konpresioaren erlasazioaren arteko ratioa 150%koa izan behar dela. Ahoz ahoko aireztapena egiteko lehenik eta behin aire bidea ireki behar da, kokotz kopeta maniobraren bidez. Ondoren, gure ahoarekin biktimaren ezpainak itxiko ditugu. Sudurra itxiko dugu haren zati biguna eutziz eta segundu batez haizea emanen diogu bularrak gorantz egin arte. Ez dugu haizea bat-batean eman behar, bestela urdaia gazez bete daiteke eta oka eragin. Ahoz ahoko aireztapena egiteko orduan zalantza baditugu, kutsa gaitezkeelako edo biktima ez ezagun baten ahoan oka edo odola dagoelako, etengabe bihotz masajea eginen dugu. Konpresio torazikorik gabeko denbora tartea ahalik eta motzena izan dadin saiatuz. Konpresioen eta aireztapenen arteko erlazioa ondokoa da, 30 konpresio eta 2 aireztapen. Maniobrak mantenduko ditugu laguntza iritzi arte edo biktimak arnasa hartzen duen arte edo mugitzen den arte. Bihotz gelditze bat jasaten duen biktimaren biziraupenerako jarduteko denborez gain, bihotz biriketako bizkortzearen kalitatea ere oso garrantzitsua da. Kalitatea handiko BBB batek garuna bizirik mantentzen du eta geroago erabiliko diren desfibrilazioa eta edo drogak eraginkorragoak izan daitezen ahalbidetzen du. Horregatik oso garrantzitsua da ikastaro honetako zati praktikoan BBB-ko maniobrak ongi ikastea. Batez ere bihotz masaje oso on bat egiten ikastea. Bizi iraupen katearen 3. kate maila desfibrilazio goiztiarra da. Oinarrizko bizi euskarriaren barnean sartuta badago ere desfibriladoreak erabiltzeko berariazko prestakuntza bat araututa dagoenez, kanpoko desfibriladore erdi automatiko edo automatikoekin desfibrilatzen ikasteko ikastaroaren bideora jo ezazue. Hemendik aparatu horik maneiatzen ikastera animatzen zaituztegu, ez baita zaila, eta ezinbesteko tresna bai dira bizi iraupena hobetzeko. Bizi iraupen katearen 4. eta azken kate mailan osasungintzako langilek ematen duten zainketa aurreratuak sartzen dira. Naiz eta 3. eta 4. kate mailek garrantzitsuagoak diruditen, aparatuak eta berariazko prestakuntza behar dutelako, gauza gutxi egin ahal izanen dute biktimaren biziraupenerako lehen 2 kate mailak ez baitira ongi eta goiz egin. Eta hau da bideo honi bukaera emateko azpimarratu nahi duguna.
Mila esker ezagutza hauek eskuratzeko agertu duzun interesagatik. Agian, nozbait bizitza bat salbatzeko balioko dizute.